Askue Fundazioko presidente eta Bizkaiko Foru Aldundiko Kulturako Diputatu Josune Aristondok, Euskara sustatzeko zuzendari nagusi Mirendo Baranek, Bilboko Udaleko Euskarako Zinegotzi, Ana Castrok, EHUko Errektore Orde Jon Nira Sustak eta Deustuko Unibertsitateko Errektore Orde Roberto San Salvadorrek, Iñaki Ugarte Buru Zariak lehiaketako lehenengo edizioko zariak banatu dituzte. Zariak osasunaren arloko ikaslei zuzenduta daude eta Euskarazko Wikipedian ekarpenak egin izana zaritu da. Lehiaketak aurkeztutako lanen kalitatea eta originaltasuna, edukia, euskararen erabilera zuzena eta multimedia baliabideen aplikazioa, bideoak argazkiak eta bar, haintzat hartu ditu. Honakoak izan dira saritutakoak. Adrian Llorente, Beñat de Miguel, Inigo Romero, Arrate Aldama eta Sonia Santos. Horrez gain, Adrian Llorenteri eta Arrate Aldamari sari berezia eman diete Wikipedia txiklopedia Librean egindako lan oparoagatik. Sari banak eta honek, amaiera eman die, sarean euskarazko edukiak sortzeari buruzko gaia landu duten jakintza librearen jardunaldiei. Jardunaldi horiek, asko fundazioak antolatu ditu foru liburutegian.